Bigarren mapa toponimikoa dugu, gaur aurkezten dugun hau, izan ere duela 11 urte atera zen lehenengoa, eta oraingoan herriak izan dituen aldaketa direla eta erabat berritua datorkigu, bai. Orduan nik zuzenean hitza pasako diat teknikoki mapa landu duten bai Felixi eta bai Jose Luisi, bereek eman dizkizue azalpen teknikoak. Teorian mapa bat bada erliebea irudikatzea, ez? Bakizu lurra dela borobila eta baditu gora bera batzuk eta horrela, eta gu gauza lau batean irlatu behar dugu, ez? Orduan truko batzuk erabili behar ditugu. Mapa oso ondo dago aprobetxatuta gainera, erabili izan dira geratzen ziren hutsune horiek, mapa bat ez da rektangularra, ez? Beti geratzen dira hutsune batzuk. Egiteko auzo batzuetako kalen mapa batzuk, horrela orientatzeko, etxe izenekin eta erabilgarria oso, ez? Zuka un poko donori ematen diozu hau, eta ibildetekea mundutik, ez? Oso ondo zagutzen dugu Dos Hermanas herria Sevillan gero Euskal Herria ez dugu bat ere oso abertzale, gara oso euskaltzaleak nahi duzu guztia, baina Euskal Herria ez dugu ezagutzen, Toponimeren aldetik lehendik egindako lana ona zen, 2003an egindako lana ona izan zen, eta alderdi horretatik ez dugu hainbesteko lanik izan. Hala eta guztiz ere, mapa berri honek berrikuntzak izan ditu. Horrela, berrikutzen artean, esan beharko nuke, 2003tik honea, izen gehiago txertatu direla. Ez askoz gehiago, lehendik esan dizudan bezala, lehendik nire lana ona zen, baina badira, txertatu dira izen gehiago, batez ere, urte hauetan, 11 urtetan, beste izen batzuen berrire izan dugulako, ez da? Esate baterako, bat da izen historiko bat, ez genuen kokatu 2003an, ez genuen kokakben zehatza ez genuelako ezagutzen, oraingoan bai, eta kokatu egin dugu, ez da? Sasaldaz du izena, hori aitzondun dago. Beste toponimo bat, Armuñoko mandabidea, mandabide hori ez genuen ezagutzen, oindala 11 urte, baina, 11 urte hauetan, baserritarekin izketan eta hori ere ezagutu, erakutsi ziguten. Beste bat, trintxera, trintxera ere orduan ez genuen ezagutzen, orain bai. Beste bat, Korea, Koreare legazpiko izentzat ere har dezakegu, nola bai. Hori bitxia da, ez da izen zarra, izen berria da, Koreako gerra zen garaian edo, jarritakoa, ez da, lantegiko beko parteari esaten zitzaion, eta gaur egun ere adineko jendeak inguruari ere Korea esaten dio oraindik, eta guk errekuperatu egin dugu eta mapan txertatu egin dugu. Hori da berrikuntza bat, beste berrikuntza bat izango litzateke, mapa honetan 20. mendean eraikitako etxeen izenak ere jarri egin ditugula. Aurrekoan ez, irutzen zitzaigulako berria zirela, ez zutela interesik, baina oraingoan pentsatu dugu, txertatzea komeni dela, batez ere, mapa honek ere erabilgarritasuna izan dezan. Azken finean, praktikoa izan dadin, ezta? Bai bonberoentzako, bai osakidetzantzako eta ambulantziendako eta bar. Eta orduan, etxei berrin izenak ere jarri ditugu, eta esate baterako, Agirrebengoa berri, Aizeta, urtatzen dagoena, Lekuna txiki, Garroberri, Urzabal eta bar. Horiek sartu egin ditugu. Beste berrikuntza bat, industrigunen izenak ere sartu egin ditugu. Urola, Urtatzagaina, Izturitzaga, lehen esan dudan arrazoi berberagatik. Udaletik proiektu honekin sartu ginenean, pauso bat aratago joan nahi genuen, dokumentu bizi bat izatea nahi genuen, bai? Orduan, normalean aurreko mapan, duela 11 urte argitaratu zen hortan, mapa toponimikoaren atzekaldean txuriz joan zen. Horren kontan, erabilera bat eman egin nion dokumentua benetan bizia izateko. Zertaz baliatu gara? Duela urte batzuk Arantzadi elkarteak herriko natur ondarearen ikerketa sakon bat egin zuen, ikaragarrizko lana egin zuen, baina da oso txosten teknikoa, eta nahi gunean modu batera edo bestera, herritarrei informazio hori helaraztea. Kontua da, informazio esan dugu bezala teknikoa dela, orduan lanketa berezi bat egin dugu, Nekane González kazetari Legazpiarrekin batera, eta modu pedagogiko batean eta erraz batean Legazpiari gerturatu. Orduan, Legazpi dituen eremuen artean, 5 aukeratu ditugu, eta atzekaldean, mapa zabaltzen dezutenean,
eman diogu mapa turistiko baten forma eman diogu, orduan, modu erraz batean, aurretik daukagu lehenengo mapa zer den azalpena, eta gero dauzkagu 5 guneak kokatuta. Orduan, batetik hasoko gineke Aitzondoa gunea, ikusten da zuten bezala bertako argazki handi bat sartu dugu eta herriko mapan kokatuko dugu herritarrek jakin dezaten nun dagoen. Eta hortaz aparte, Arantzadiko ikerketani esker, hor dauzkazute herriko fauna, vegetazioa eta landaririari buruzko informazio xehetua argazkiekin. Argazkiak lortzen ere, Arantzadiren laguntza izan dugu eta hori ere eskertzekoa da. 5 gune hauetak aipatuz, batetik Aitzondoa gunea daukagu, bestetik nola ez, Aizkorriko goiburuak, horre bertako faunaren informazioa guztiekin batera, Arrolamendiko gunea, herritarrontzako gertuago geratzen zaiguna, baina bere berezitasunak ere badituenak eta horren inguruko informazioa jaso dugu. Gorostiaga, nola ez, hau ezin genuen aparte utzi. Horre ere mapan kokatu dugu eta argazki batekin lagundu dugu. Eta Oamendiko gunea, hemen elurte bateko argazki eder batekin eta bertako ezaugarriekin. Orduan, 5 gune hauek, esan bezala, maparen atzeko aldean doaz, eta oso modu erraxean, ibilbide bat egitera animatzen bagera, bertatik konsultatu ditzazkegu, oso modu erraxean ibiltzen goazen enean. Udaleko web horri aldean zintzilikatuko dugu mapa digitalean, gero handikan GPS bideoz edo ibilbideak egin ahal izateko. Herritarren etxeetara martxoaren bukaeran iritsiko da, mapa sobre batean eta dagokion gutun batekin, bertan azalduko zaio, bertan ze dokumentu jasotzen ari den.